ondo, kolorea baina akatz bat egin zer egingo den. Ba, edozi akatza eta borra goma. Eta hori nirekin. Barkatu, nora jaten da akatz dendara? Zutzen eta ezkerretara. Eskerrik asko. Kaixo, egun on. Akatz bat eta borra goma bat mesedez. Ama euro. Eskerrik asko. Agorratu dezakena ez daka kolorerik. Ba, edozi bolekin garria, horren utzira eta kolorearekin. Bale. Kaixo. Liburuen gara nondik joaten da? Zuzen biribilgunetik ezkerretara. Asko. Kaixo. Boligrafoken garbiak dituzute? Bai. Ze koloretakoak? Arrosa, gorria, urdina, morea, berdea, urdina. Bale. Hau bueltatzen. Eta koloreak nahi ditu. Arrosa, gorria, beltz eta urdina. Bale. Enkargatzeko 5 minututan. Bale. Agur. Kaixo, etorri gurekin. Alkazetara. Kaixo, egun. Boligrafok engarriak mesedez. €5. Eskerrik asko. Agur. Maria, boligrafo berri bat. Eta zer egiten du? Borratu. Kolorea daka? Bai. Zure kolore gustokoena. Eskerrik asko. Erosi boligrafoken garria, hoberena